Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Eta hemen gaude bertze behin, lehiatuz Xaloa Telebistako gaztetxoenen lehiaketan, eta gaurkoan Arizkunen, ez? Arizkunera etorri gara? Erratzura etorri gara gaurkoan, eta hemen baitugu bertako gaztetxoak, lehiatzeko pres eta bi talde gaurkoan. Alde batetik hemen, Erratzuko zaharrak. Gazteak. Erratzuko gazteak, txalo bero bat, favorez. Eta bertze aldean, galtzaileak. Nolaz? Irabazleak. Eta orain beren buruak aurkeztuko dituzte, ezagutuko dugun nor diren. Bueno, aurkeztu zuen buruak, nor zarete, Jaira Erran, izena adina, eta zuen plater gustokoena, edo janari gustokoena. Bota hemen, fuerte. Jaira. Adina. 7 urte. Makarron. Bota. Makarronak. Nor gehiago dugu hemen? Nahi. Ni nahizu nahi, 7 urte eta gustatzen zait kroketak. Kroketak, neri ere bai. Ni Mikel naiz, 9 urte ditut eta gasna gustatzen zait. Gasna, ze gasna? Edo zein gasna? Ardi gasna? Ardi gasna, etxekoa. Ardi gasna etxekoa, badu morro fina. Eta nor gehiago? Ni Mire naiz, 8 urte ditut eta txilindroia gustatzen zait. Txilindroi zaleak, beraz, aniztasuna hemen, Erratzuko gazteetan eta irabazletan. Nor zaitu zaigu? Aurkeztu zuen buruak. Makarroiak ere bai, tomaterekin edo gabe? Gabe, tomate gabe. Nor gehiago? Pizza. Nor gehiago dugu hemen? Dena batera, talua eta erdien bokata magra? Talua eta bokata magra, bi gauze. Nor gehiago? Mohamed, nor zara? Zenbat urte dituzu? Eta zure janari gustokona zein da? Pizza, bertze, pizza zale bat. Eta azkenekoa, nor dugu hemendik? Mortzilea zalea, beraz, hortxen ezagutu dituzue, gure gaurko lehiaketariak, lehiatzen arituko direnak, eta lehenengo froga, kultura orokorrekoa, irabazleekin hasiko gara, irabazleak omen direlako, eta ikusiko dugu ea ze ezagutza duten, Erratzu, Nafarroaz eta inguruaz. Hasiko gara lehenengo galderarekin, adi, minutu eta erdi duzue honako galderari modu zuzenean erantzuteko. Zein da Erratzuko posta kodea? Zein da Erratzuko kodigo postala? Zenbaki bat. Zenbaki bat. Posta kodea. Zuen helbideetan egoten den zenbaki bat. 5 zifra dituena. Ez duzu inoiz helbidean jarri? Hor badago zenbaki bat. Erratzuko posta kodea dena. 3? Ez. 3rekin hasten da, 3rekin hasten da. Ez. 30 eta atzetik baditu bertze 3 zifra. Zenba denbora gelditzen zaie? Ez, 30 eta bertze 3 zenbaki. 7, bai, 3 bat 7. Eta espatu behar duzu, azken 2 zenbakiak, badituzue, 30 segundo baduzue. Ez. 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 Bat, eta azkenekoa?
4, eta orduen zenbat da, guztira, atzen du zaizue? Ez du balio, 15 segundu dituzue, oroitzeko. Hasi zarete, 3, 1, zer gehiago? Ez? 1, 4, zuzena, zuzenekoa emango diegu, saiatu delako, txalo bero bat taldeari. Esfortzu bikaina egin dute, galdera benetan zaila zuten. Galdera zaila. Orain, bertze galdera komplikatu bat. Erran behar dituzue. 4 euskal kirol talde. 4 euskal kirol talde. Arrexa, manburuari. 4 euskal kirol talde. Ze talde egoten aldire. Hasi botatzen ideiak, bastan, bat. Bastan taldea pentsatzen dugu dela, bastan futbol taldea. Talde bikaina, benetan. Izarren sortzailea. Bat errandu ze oraingoz. 3 talde gehiago. Nafarroa ez da, talde bat. A ber. Eskubaloieko Z talde. Berritugu talde izen zehatzak. Hau ze oraindik denbora? Ezagutu garra dituzue. Ez. Kirol taldeen izenak, seguro zuez gustatzen zaizuela talderen bat pile bat. Bera, nire gustatzen zai Reala, baina ez da. Erreala, hoi da euskal talde bat, Real Sociedad. Bi bazazte, Bastan Futbol Klub eta Real Sociedad, talde gehiago. Osasuna 3. Eta badituzue, 20 segundo. Ez da euskalduna, ez da euskaldunegia oraingoz, ikusiko dugu aurrerantzean. Bastan Futbol Klub, Real Sociedad. Barça ez dago Euskal Herrian, ez da euskalduna, katalanak dira. Eta 5 segundo dituzue, Erreala, Osasuna, Bastan, eta bertze futbol talde bat. Denbora, bukatu da. Atletik izaten altzen. Atletik izan zitekeen. Atletik Bilbo. Atletik de Bilbao. Atletik Bilbo, Erreka ere izan zitekeen, eskubaloi taldea. Atletik de Bilbao. Berakoa seguro badira talde, baina izena behar genuen. Ez dute lortu oraingoz, baitu zeukera goiago, ongi saiatua. Berriz hemen erratzuko gazteekin. Ez, irabazleekin. Hurrengo galdera, minuto eta erdi. Irabazteko 5 puntu. Noiz hasten dire erratzuko bestak? Noiz hasten dire? Ez da zuzena, behar duzu gainera denen artean adostu bat eta zuk bota hortik. Ez, data zehatza. Bakarrik errango dut, bero. Baina behar duzu, zuk Julen erran denen artean adosten duzuen data hori. Julen, zuk erran behar duzu hortik, zuek erran Julenei eta Julenek erratea hortik. Ekainako 29, zuzena da! Txalo bero bat. Udaneren abilezia 5 puntu irabazleentzat, oraingo segia da, irabazleak dire. Hurrengo galdera. Mango dizkizuet 3 aukera, eta aukeratu beharko duzue hortik zuzena, bai? Zu, Mikel edo nor da bozera maila hemen. Zu, bale? Orden berari erran uste duzuen erantzun zuzena eta hortik erran. Nor da Joseba Otondo? 3 aukera. A. Errege bisigodo ultrakatoliko bat. A. B. Baztandarren biltzarreko lehendakaria. Edo C. Baztango alkate. Zuen artean adostu, minuto eta erdi duzue, erantzun zuzena aurkitzeko A, B edo C. B. B, Baztandarren biltzarreko lehendakaria. Ez da zuzena. Ez da zuzena, erantzun hori C zen, erantzun zuzena. Baztango alkatea, Joseba Otondo, EH Bilduko bozeramailea eta alkatea. Erran bezala. Ez dituzue lortu, haunditz hurbildu zarete, behintzatu ez duzu erran errege bisigodo bat zela, hori makurrago izan entzen.
baina ez duzu asmatu. Galdera gehiago. Bai. Hau, errexagoa. Nola deitzen zaie erratzuko bestei? Zuk Julen erran behar duzu, erran Juli ez, badute patroi bat, eta izen hori erran behar duzu. Ez? Juleni erran behar duzu ez, zuek uste duzuena dela erantzu zuzena, eta Julenek mikrofonoari. Nola deitzen zaie erratzuko bestei? Elizondokoi deitzen zaie Santiago. Hor pista, ez da zuzena. 30 segundo, ez da zuzena, ez da San Juan eguna ere ez. San Juan, hurbiltzen ari zarete, haundiz hurbiltzen ari zarete. 10 segundak, ez da zuzena. Oraindik badituzue, minutu bat, segundo batzuk. Ez dire San Juanak. Ez da San Bernardo ere ez. San gehiago, bota San gehiago. San gehiago, ez da San gehiago ere ez. Ez dire San gehiagoko bestak. Ez da San gutxiagokoak ere. Ez dire San gehiagoak. Badituzue, zenbat? Sanbestak ez dire, Sanbestak. Elizondokoak, Santiagoak. Eta erratzukoak, Norri izaten da. San Pedroak erantzun zuzena da. Arrasongintza. 5 puntu gehiagortik. Galdera honendako emango dizkizuegu 30 segundo extra, galdera komplikatua delako, bai? Denen artean egin barko duzu lan, eta bota ideiak eta bota izenak. Orain ez du Mikelek erran beharrik. 2 minuto badituzu, bai? Erran behar dituzue, Baztango Amabortz herriak. Hasi botatzen izenak, Zuk, hasi botatzen izenak. Erratzu. Amaiur. Azpilkueta. Segundo bat. Azpilkueta, Arizkun, zer gehiago? Arraioz. Almandos. Oronoz. Non dago hemen. Zer gehiago? Ziga. Berroeta. Aniz. Elitzen zaizkizue oraindik. Pare bat. Bortz. Lekaroz, zuzena da. Irurita zuzena da. 3 gelditzen dire. Oraindik baduzue denbora ixka bat. Elbete zuzena da. Elizondo eta azkeneko herria. Zein ote da. Norra atzendu duzue. Ze herrikoak asertuko dire. Arizkun. Ez da zuzena. Herri bat falta da. Oraindik baduzue denbora. Baina herri bat falta zaigu Baztaren. Ez da. Gartzain zuzena da. Txalo bero bat, erratzuko gazteak. Baztango Amabortz herriak, hortzen. Eta orain galdera komplikatu xamarra, tokatu zaizue. Aurrekoak arron errexak ziren. Hau zailagoa. Zein da Nafarroako hondartzaren izena? Minuto eta erdi erantzun zuzen bat dago. Juleni erran behar diozu erantzuna eta Julenek mikroari erran behar dio erantzuna. Juleni erran behar diozue. Juleni erran berari erran behar diozue. Ez? Ez du. Erantzun zuzena da. Ez du hondartzarik, Nafarroak. Hondarribian izan genuen, baina gaur egun ez du hondartzarik. Hondarribin badago, Hondarribia gurea izan zen, baina gero kendu egin ziguten. Eta gaur egun ez dugu hondartzarik. Azkeneko galdera, erratzuko xaharrentzat. Erratzuko gazteok, minutu eta erdi, errateko. Zein diren erratzuko inautetako pertsonaia ezagunak?
Hartza eta bertze bat. Ah, eta hartza zaina. Bertze bat genuen pentsatuta. Zagunak. Nola da... Oi, botatzen dugun esko. Hartza bat bezala hartu dugu. Ah, ba, jantzilo. Jantzilo. Eza. Ez da zuzen. Nuke. Bertze bat. Apizetokiekin. Bertzea. Zambomba. Zanbombarenak. Bai. Zuzentzat emango dugu, arrasongi, erratzuko gaztak. Dama genuen pentsatua, baino txalo beri bat, merezi duzu, Amabur. 5 punto gehiago. Jantzilo. Zenbat puntu egun denetan. Erantzun zuzenak nola gelditu dire, taldeko. 4 erantzun zuzen hemendik, beraz 20 punto. 2 erantzun zuzen hemendik, 10 punto, oraingoz, irabazleak, irabazle. Txalo bero bat. Eta orain mimikaren atala da. Orduan minuto bat izango dute, gorputz hizkuntzaren bidez zeinuekin, adierazteko zer den, nik erakutsiko diedan hitz ezkutua eta beren partaidek asmatu beharko dute minutu horretan zer den erakutsi diedana. Beraz, hasiko gara, irabazleekin, eta erakutsiko diet orain zeitz den, zuek ezin duzue deuserran hauarekin, bale? Bai, badakizue zer den. Orduan minuto bat baduzue hau egiteko, eta zuek bota idea, bai? 3, 2, 1, aurrera! Egin gorputzarekin. Ezin da asotxik egin, gorputzarekin bakarrik. Mugitzen alzareten nahi duzen guzia, zertan ari ote dira. Zer izan daiteke hori, zertan ari dira hemen. Julen eta Alain. Beia, ez da Beia. Belarra jaten, ez dakit belarra jaten ari diren, edo zer. Zer demonio, zer demontra izate zuegi. A ber, hortik mugitzen gora eta bera. Ez dakit zer den hori, Spiderman. Zertan ari dira, txotxoriko, agian etxean egoten dira horrela, ez dakigu. Zer zarete, a ber. Zer izatea, animaliak dira, kaso? Probatzen alduzu, animalien izenak botatzen. Baituzu, 10 segundu. Zer rote da? Hipopotamoa zuzena! 4 segundu falta zirenean. Txalo bero bat. Hipopotamoa. Bai, minutoa. Eta bikaina. Asmatu duzu, beraz, zuek bueltatu horrat. Eta lehenbiziko biak, hemen. Eta lehenbiziko biak hor. Erratzuko jubilatuekin orain. Miren eta Unai. Hau da asmatu behar duzuen hitza, ez erranagoarekin. Bai? Dazaia. Arrazaia. Komplikatue. Eta minuto bat, 3, 2, 1, aurrera. Hasi, Miren eta Unai. Jaten. Jaten zertan ari dira. Animalia bat, jango dute. Kotxe arrankatzen, zertan hori ote da. Bota ideiak zuek, edo zein gauza. Burutik pasatzen zaizuna. Jirafa. Jirafa bat ez dut ikustenik hor. Zer demonio izaten alda. Jaten. Jaten. Animalia jaten. Animalia jaten ez da zuzena. 20 segundo geratzen zaizkizue, ideia gehiago, bota ideiak. Melokotona. Melokotona ez da. Segi horretan. 10 segundo. Tximinoa ez da. Katue. Ez da katue. Leona. Ez da lehoia, lehoi bat jaten ari dira. jaten. Elaua jaten ez da zuzena eta denbora. Karameloa zen erantzun zuzena. Karameloa, litxarkeriak. Argi zegoen ba. Eske hola ez da jaten karameloa. Nola jaten duzu karameloa? Tena txupetu. Plastikoakin? Ez. Kendu behar duzu plastikoa. Zenez. Edo ez, ni jaten dut plastikoakin, Hemen txen, mesedez. Urrengo biak? Ez, bertze bi. Mohamed eta Udane, zuek bi. Igual, batek egiten dut. Ez, orain hemen ez. Bale?
Ni horren eman izini beteko. Ondo jamitu. Zuekin bar duzue. Hitz hau. Bai? Egizu zer den? Bai? Horren gorputz hizkuntzarekin 3, 2, 1, aurrera. Gorputz hizkuntzarekin, dane, saiatu harko zara egiten hitz zai eta komplikatu hori. Zertan ari da, hor, baletean. Segi danez, zuk egin, bikainari zinen, nik uste bikainari zinen. Ez da elefantia. Egan elefante. Elefante egalari bat, zen? Ez Zer ote da? elefante egan. Dane, nik uste berriz egiten hau duzula, arrazon egin duzu. Ordain Zer, ez da ontza, ez da baleta, ez da espagata. Arrazongi. Ez da usoa, estiretzen, udane berriz egin, bikaina egiten nahi duzu. Nik argi eta garbi ikusten dut. Ni ez da inerik, 10 segundo dituzue, hurbilari zineten. Zertan ari da? 3 segundo. 2, 1, nora. Superman zen erantzun zuzena. Superman, argi eta garbi zegoen. Superman zela. Ez dute asmatu. Eta hurrengo biak, nor dira? Asmatzera. Minutu bat asmatzeko Venga. honako hitz hau. Ez erranagoarekin. Bai? Bai? 3, 2, 1, aurrera. Paiasua. Ezin da kasik erran. Bota ideiak. Payaso asesino. Payaso asesino bat, ote da. Ez dakigu. Payaso asesinoak erratzutik barna. Garbitzen... 30 segundo. Zer? Bota ideiak. Kakiten. Kakiten nor. Nor dago kakiten? Inor. Inor. Ez Ertuta, da erantzun berden. zuzena, inor kakiten. Elfoa. Zer badu hor, buruan, ez dakit, zorriak, akaso. Denbora, arrazongi hasi zarete. Zer zen? Porrotx zen, hau nitzu bildu zarete. Porrotx, Baina errandu payasoa, payasoa. bikainak zarete. Payasoa, baina Ja, baina porrotx payasoa zen da izan erantzun berrik. zuzena. Arrazongi harri zarete. Gertatzen puzkarrak. Zuen urrengoa, mesedez, ingo duten urrengoak, errepikatu behar baldin mauzu, errepikatu, zain, zu bera. Bai. Zuen azkeneko aukera, bertze 5 puntu irabazteko. 5 puntu. 5. Hemen, jarri hemen. 5 puntu irabazteko, bertze aukera. Minutu bat, ez erran hauarekin, zer den hau. Ez erran hauarekin. Denbora, 3, 2, 1, aitzinera. Jaten. Sopa edaten ez da erantzun zuzena, ongi ari zarete. Bota ideiak. Jaten gauzbet. Ongi ari da. Jaten gauzbet. Zer. Pastela jaten ez da erantzun zuzena. Bota ideiak. Burutik pasatzen zaizuen azukrea ez direari jaten. Zer badute hor eskutartean. Kutsarakin avionak egiten. Kutsarakin. Zer ari dira jaten kutsarakin, badirudi. 10 segundo dituzue. Jam, alainek argi eta garbi zerbait ari du agoan sartzen.
Zer ote da? Zopa errandu zuen lehenago. 3 segundo, 2, 1, denbora. Zer zen? Natilla zen, ez kutsarilazko abioiak ez ziren erantzun zuzena. Naiz eta batzuek, hemen publikoan ditugun batzuek egiten dituzen kutsarilazko abioiak, nahi zuzen ere natilla eman alizateko. Eta zuen azkeneko saiakera, berez errepikatu hartu duzuen norbaitek. Ni bat, Aurrera. Ni bat. Bale. Eta azkeneko hitz ezkutua. Batzen Mikel, Eta erakutsi beharko duzu, zuen gorputz ezagutzarekin, hurbildu. Honako hau zer den. Bai? Ulertzen da, zer den, ulertzen da bikain, eta errex. Minutu bat, beraz, isiltasunean, eta bakarrik gorputz zeinuarekin, erakusteko zer den honakoa. 3, 2, 1, aurrera. Minutu bat. Pikantea. Pikantea. Beroa. Ez da beroa. Ura. Ura. Beroa. Ura beroa ez da erantzun zuzena. Dutxa. Kaja bat. Kaja bat ez da. Gatzana. Gatzarena ez da. Azukria. Zer aritu egiten Mirenek, hor, zerbait, ahora. Kafesnea prestatzen. Kafesnea ez da. Kafea. 30 segundo, eratzen dira. Zerbait, forma konkretu bat duen zerbait, badirudi. Zu egiten dutela. Ze forma du, naiz? Azukria botatzen. Edaten ure. Gatza botatzen. Ez da gatza botatzen. Kafea egiten. Bero, ari zarete. Kafesnea egiten. Ez da kafesnea egiten. Tea. Ez da tea, eta denbora bai pasatu da. Bero, ibili zarete, baina izotza, horma, zen erantzun zuzena. Horma, Mirenek hasieran ongi egin du, ahora sartu eta zerbait bazegoen. Saiakera, dozen kasutan bi taldek arrazongi, beraz, txalo zaparrada bat, bi taldeentzat, mesedez. Horai, tokatzen zaiguna da, ukimenaren froga, begiak estalita antifazoiekin asmatu beharko dute, minutu batean zein den jarri diegun objektu hori eskuen azpian eta irabazleekin hasiko gara eta ondoren erratzuko gazteekin. Beraz, minutu bat erraten dugun bezala, Alain eta Udanek asmatzeko zein den jarri dugun objektu. Eta denbora hasten da, 3, 2, 1, aurrera. Udan ez dut ere bai, eskuak, horrat, eta minutu bat asmatzeko zer demonio duzuen esku artean. Zapata bat? Zapata bat erantzun zuzena da, eta bere ala asmatua, Alain, txalo bero bat, mesedez. Zuek ospatu barra duzu. Orain zuek ez, eta hurrengo taldearekin jarraituko dugu. Eta orain erratzuko gazteen txanda, bai, erratzuko gazteen txanda, minutu batean asmatzeko zer den. Jaira eta Miren, aurrera, minutu bat duzue, hor eskuarteko objektu hori zer den. Erlojue. Erlojua erantzun zuzena da, eta abilezia ikaragarria. Kentzen aldo? Txalo bero bat, erratzuko gazteak, ospatu, mesedez. Ongi. Erantzun zuzena. Eta orain, bertzerik. Patu. Eta hurrengo objektua, ikusiko dugu, orain txeberean, objektu leikatsu bat, izan daiteke. Izan daiteke xixareak, edo izan daitezke tarantulak, ere. Lepotik igotzen diren armiermak, izan daitezke. Zer demonio ote da? Minutu bat duzue, aurrera esku horiek, Mohamed, zuk ere bai. Xagu bat. Ordenadoreko xagua erantzun zuzena da. Esku abilak dituzte benetan. Ospatu mesedez, irabazleak, txalo bero bat. Bai. Euneko asmakuntza, beraz. Eta erratuko gazteak bere azken frogan. Asmatu beharko dute zer demontre den eskuartean jarri digun kontuz, atxiki egiten aldu. Bai? Ez, tranquilo bat.
Minutu bat duzue, eskuak beiti, zuk ere bai unai, zer demonio ote dau. Kontxak, bueno, erantzun zuzen eta ikaragarria. Bai, kontxak. Txalo bero bat erratzuko gazteei. Behatzetan begiak ote dituzten ez dakigu. Edo tramparen bat egin ote duten, agian zuloak dituzte antifazek errebisatu beharko ditugu. Erantzun zuzena edo zein kasu. Dastamenaren froga orain, ikusiko dugu erratzuar gazteek zer moduzko dastamena duten, aho horretan, usaimena ere erabili beharko duten, eskuekin ere zerbait sumatzen duten, jakiteko zein den mai gainean platerean jarri diegun produktu hori. Antifazak jarrita dituzte eta irabazleak taldearekin hasiko gara beti bezala. Ez dute ezer ikusten eta minutu bat izanen dute asmatzeko zer den jarri dieguna. Eta nik emanen dizuet, 3, 0. Zu alain, zu bere moja, eta hemen jaten alduzu, eta erran zer demonio baduzuenan. Giltxaurra, erantzun zuzena da eta garaipenaren kaskoa jarriko dugu, alaini. Txalo bero bat. Erratzuko gazteen txanda. Ikusiko dugu zer den jarri dieguna Mikel eta Jairari. Hemen hauan sartu beharko dutena, zerbait pixkat nazkagarria, iguingarria izaten aldena, ekarri eskutxo horiek. Eta minutu bat izanen duzue, jakiteko zer demonio den hau. Sagarra eta Mikeli ere, errege koroa jarriko diogu. Eta hau zuretako, bai? Gozetuak daude, garaipen gozea dutelako. Txalo zaparrada bat, zuera, bai? Irabazleen txanda berriro ere, jakiteko zer demontre duten hemen eskorpioi bat, akaso, zer izango da, hemen dutena, eskutxoak aurrera, Julen eta Intza probatu behar dute. Intzak ezetz dio, ez du dastatu nahi, eta beraz galdu egingo du. Zer demonio ote da esku artean duzuena? Pixke, jaten alduzue, dastatu, usaindu, hauan sartu eta bota edo zein gauza. Poag, piperra erantzun zuzena, Intza bikaina, usaindu du Intzak, edo trampa egin du eta ikusi du, bietako bat, ez dakigu. Eta hemen azkenekoak, Unai eta Miren, jakiteko zer den, esku azpian dutena. Zer nahiko zer nuten? Miren, zer nahiko zer nuen egotea hor? Frituak. Fritoak izaten aldire? Mire? Patatak. Patatak. Aber diren fritoak edo patatak, aber sorte duzuen. Eskuak aitzinera. Zer demonio ote da hori? Bitxo arraro bat. Zer demonio da? Kilker bat. Zerealak. Zerealak. Erantzun zuzena da, zerealak, miren, txalo bero bat, erratzeko gaztei. Neri, ez probatu. Erakutsi oso? Ikusi zertzidan? Eta total balio zuen berdin, piperrak edo txokolatea berdin balio zuen, hori ez da erabat justua. Piperra nutritiboa da, eta horregatik, hain zuzen ere, irabazle taldeak beti jaten ditu piperrak gozaltzeko, ezta? Txarra. Eta inteligentzia frogen bukaeran, erratzuko xarmantak gazteak, xarmantara dut, xarmantak, 30 puntu lortu dituzte, txalo zaparrada bat. 30, ez bat bi edo hiru, 30 puntazo hemendik, eta alain, zenbat puntu uste duzu baitu zuela zuek? Nik uste berrogei. Berrogei. Berrogeita bat? Berrogeita mar. Ba ez berrogei, ez berrogeita mar. 45 puntu dituzte irabazleek. Eta beraz, inteligentzia probaren irabazleak hain zuzen. Eta orain, objektu lasterkariaren frogan arituko gara, pañuelitoarena, zapiaren froga, baino xaloaren kasuan objektuak jarriko ditugu, variante hori sartuko diogu, eta ea talde bakoitzak ze puntuazio lortzen duen, oroitu gaitezen, erratzuko gazteak 30 eta irabazleak 45 puntu direla, eta ea lortzen duten irabaztea. Eta lehenengo zenbakiak da,
Lau! Ukitu dio. Eta harrapatua. Mikel bikaina. Txokala. 5 puntu erratzuko taldearentzat, ospatu, erratzuko gazteak. Espera, karo, arauan nola dire? Pasten bat da, galtzen du, eta gero bertzena hartzen badu eta ukitzen badu, ez? Atentzione! Garbitu belarriak. 3! 3! Geldiunea dago tentsioa, hemen, ze gertatuko gote da, nork hartuko du objektua. Eta lortu du garaipena. Txalo zaparra da bat. Hartu du. Ukitu zaitu, Mohamed, arras ongi egina. Bortz! Eta ies horretan irabazi du. Ongi erratzuko gazteak. Ongi Michael. Berriz objektu honekin. Xagutxoaren jokoan. Bi! Ebaskoan. Bos! Ezin da pastu marra. Hartu du eta ukitu dio. Mikel Azkarrori. Atento egon berriz ere, zenbakia izango delako. 3! Ezin da marrapastu. Ebaskoan. Eta azkeneko zenbakia da. Bat! Eta harrapatu dio. Harrapatu izu, ongi saiatua. Eta zapiaren edo objektu lasterkarien frogaren ondotik, bakoitzak 4 aldiz irabazi du. Beraz, 20 punto bakoitzarentzat eta azkeneko markagailuan erratzuko gazteek 50 puntu. Eta irabazleak 65 puntu. Zorionak irabazleak.